Udalak zeharretako kirol eremuko 885 metro karratu estaliko ditu. Lanak saskibaloiko kantxak estaltzeko aukera emango duela jakinarazi dute, eta baita armailak jartzeko eta zorua berritzeko ere. Honela, irudeetan ikusten duzuen bezala dago orain, eta beranduago, askoz hobeto egongo dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletik. Tokiko gobernuak, Allende Salazar ikastetxe publikoak eta Seber Altube ikastolak partekatzen duten udaleko kirol eremua hobetzeko plana abian jarriko dute beraz Gernika Lumoko udaletxetik. Gainera, bi zentroen inguruko ekipamentua hobetzeko plana ere gauzatu dutela esan dute. Hezkuntza gunean balioa anitzeko frontoi estali bat eraiki ondoren, ikusi dezakezuen bezala, orain saskibaloiko bi kantxak estaltze aurre ikusten dute udaletxetik. Armailak jartzeaz eta soladura berritzeaz gain. Alde horretatik, udalak lehenengo urratsak eman ditu azpiegitura berri hori albideratzeko, eta proiektua idatzita hilabeteko epean onartuko dela esan dute. Obrak ekitaldi honetan egingo direla esan dute, eta 417.669,67 euroko inbertsioa izango du. Erabiliko den guneak 885 metro karratuko azalera izango du, eta une honetan ikastetxeko pilotalekuari lotuta dagoela esan dute. Armailei dagokionez, 5 metrotik gorako kota aldea edukiko dutela jakinarazi dute horrez gain, eta pilotalekuko bankadatik pistetara bitarteko eremuan egingo direla aipatu dute. Azpiegitura berria Allende Salazar eta Seber Altube ikastetxeetan ikasten ari diren 1.500 ikasleentzat izango dela azpimarratu dute udaletxetik, eta jolas orduetan eta eskola orduetan erabili ahal izango dutela.